Udal plazatik Foruenerantz jaisten gara, eskuinaldean Don Feliperen baita jaurekia ikus dezakegularik. Larretxe izenaz ere ezaguna, baztango xake itxurako armarriaz. Hegoalderantz ateratzen diren bi gorputzekin, harlanduzko galeriaren bitartez lotuak. Hegal barroko bikaina dauka. 1873an, bigarren gerra karlistak iraun zuen bitartean, Santa Cruz apaiza gerrilari ospetsuak jauregi honetan ezarri zuen bere kuartel nagusia. Foruen enparantzara iritsi aurretik, justu Legia kalea hasten den lekuan, kaleari izena ematen dion lagunari eskainitako monumentua dago. Fermin Legia. Hondarribiako gaztelu baten burutako erasoari esker ospetsua egin zen soldadu liberala izan zen. Gazteluaren hondakinak aipaturiko hiriaren kaiaren gainean daude. Brontzesko bustoa Ricardo Barojak egina eta ola handia burdinola zaharrean urtutakoa da. Justu gure eskuinaldean bere eraikitze data erakusten digun Txurdanlerea etxea dago. Pedro Iraizoz, 1851. Juan Isenean izkina egiten duen kartel bat dago. Zura polikromatuan Plaza de los Fueros izena eta bidatekin, 1841-1883. Lege hitzartua eta gamazadari dagozkielarik, urrenez urren. Nafarroako foruen defentsan, Nafarroako udal gehienengan eragina izan zuen mugimendu baten ondorio da. Hegoalderantz jaisten gara eta ezkerraldean ibaiaren bi aldeetan Errota Zarra eta Errota Berriarekin topo egiten dugu. Aspaldian euren jarduerari utzi ziotelarik. Errota Berriak errota izateaz gain beste jarduera interesgarriak burutzen zituen. Batzuen aztarnak desagertu egin dira eta beste batzuenak erabateko aurriak dira. Sagardoa eta Beronen atzidura ekoizteko upelentzat dolarea, urjauzia aprobetxatu zerra mekanikoa eta energia elektrikoaren ekoizpena. Aroztegia, ibaiaren ondoan guzti hau burutzeko beharrezkoa zuen ura ematen zion harlanduzko presa ikus daiteke.